Primeran, fe bat. 99/12. Argitasunak eragina du gugan. Egunon. Zehazki, eguraldiak zenolako erreakzioak eragiten ditu gure baitan? Bueno, nahiko txu, egia esan, humoren importantea da eguraldie. Argiak oso importantea da gure humorea mantentzen. Baina, adibidez, esaten duten bezala, maitasuna erreakzio kimiko bat dela, eguraldi aldaketak gure baitan eragiten duen hori ere, horrela laburbildu dezakegu, erreakzio kimiko bat da, sustantziak sartzen dira tartean, edo? Bai, bi sustantzia sartzen dira, adatik serotonina eta adatik melatonina. Orduen, normalen gure eguneroko zikloan, 24 orduko zikloan, parte bat dela iluneko partea, gaua, eta ez da egunekoa. Orduan, normalen garunak, gau partean melatonina ekoizten du, eta argia daunen, egun partean serotonina. Orduan, serotonina behar deu gure humorea mantentzeko. Serotonina baxu dakadunen, ez gauz ondo humore baxu dak. Orduan, gertatzen da, eguraldiakin, iluntasuna sartzen danean, negu partean, edo udazkanean, gertatzen da, denbora gehiago daola ilun, ordu melatonina gehiago ekoizten deu, eta serotonina gutxio. Orduan, gure humorea pixka jizten da. Udara parten argi gehiago dago, eta orduan serotonina gehiago ekoizten deu, eta alaiago egoten geha. Beraz, ez da gure pertzepzioa bakarrik, ez? Hor barruan badago erreakzio kimiko bat, argitasunak eragiten duena. Bai, gaina asko egatzen da, por ejemplo, iparraldeko lurraldetan, Suedian edo, iluntasun periodo luze azkatenen, behaien melatonina maila asko igotzen da, eta serotonina bajo igotzen da, eta orduan triptofano hartzen dute, serotonina pixkat igotzeko. Zer hartzen dute? Triptofanoa da, serotonina eta melatoninan aintzindaria. Ari gara hitz egiten melatonina eta serotoninari buruz, hauek hormonak dira? Bai, hormonak dire, eta neurotransmisoreak, bai. Guk naturalki ekoizten ditugun hormonak dira. Beraz, imaginatzen dugu baita ere, neguan logure gehiago izango dugula, agian? Bai. Negun, preparauta ere, gehiago deskantzatzeko. Orduan, iluntasun periodo luzego die, melatonina gehiago ekoizten deu, eta ordu normalen, aktibitate gutxi eukitzeko parte bada. Eta horrek zer ikusi zuzena du gure humorearekin? Bai, totala. Normala da, udazken parten, iluntasun etortzen danen, gure humore pixka jistea, esaten naiz gauza fisiologiko bat. Gero, badago jende asko, eguraldia lainotuta dagoenean, edo zerua lainotzen denean, tristesiago sentitzen dena, eta eguzkitzu dagoenean, alaiago behar bada horrekin lotura izan dezake. Bai, normalen guk gauetan melatonina ekoizten dugu eta goizetan serotonina. Orduen, goize parten, jende asko dago esnatzeala humore pixka txarrakin izango da. Asko. Serotonina baxu dakate. Orduen, serotonina gutxina jun behar igotzen.